Gurean da Garbiñe Aranburu LAB sindikatuko koordinatzaile orokorra, egun on. Kaixo, egun on. Ze hau zapore utzi dizue maiatzaren lehenak? Zapore gozoa egia esan, oraindik ez dugu izan balantze bat egiteko tarterik, baina nik manifestazioan bertan eta ondoren ere hainbat jenderekin hitz egiteko aukera izan dut, eta utzitako zaporea gozoa da esan bezala, LABek deituriko manifestazioetan, maila nazionalean deituriko manifestazioetan, Ipar Euskal Herrian intersindikalean, beste sindikatuekin batera izan ginen, baina 15.000 pertsonen bueltan atera gara kalera, eta berriro ere, aurtengo maiatzaren lehenean erakutsi dugu, langile antolakuntza eta langile borrokaren garrantzia, klase elkartasunaren garrantzia, eta erakutsi dugu, LABen balioen atzean, badaudela milaka eta milaka langile mobilizatzeko prest daudenak, beraz, alde horretatik, zapore gozoa. Baina esan beharra dagoena da, borrokan jarraitzeko, indar berriak biltzeko egun bat ere badela, ez? Ze azken batean, maiatzaren bataren aurretik eta maiatzaren bataren ondoren, borrokarako arrazoiak soberan daudelako, eta aurtengoan ere, mundu mailan suertatzen ari diren goraberei begira jartzeaz gain, bertako aldarrikapen propioetan, ondo esan bezala, soldata eta gutxieneko pentsioetan jarri dugu batez ere arreta. Aipatu duzu Ipar Euskal Herrian LAB sindikatu intersindikalarekin batera ikusi genuela, duela urte batzuk guztiz bestelako irudiak ikusten genituen, kanporatu egiten zituzten lehen lerro horretatikan, aurrera pausoak egon dira, zer gertatu da orain bestelako erlazio bat egoteko? Nik esango nukena da, bereziki LABen aldetik egon den txinaurri lana dagoela horren atzean, ez? Egia esan aurrera pauso bada, intersindikalean LABek bere tokia izatea. Aurreko urteetan ematen zen egoera, nahiko anomaloa zen. LABetik betidanik, intersindikal horretan, eta sindikatu guztien arteko diferentziak diferentzi, guk ere gure tokia bagenuela aldarrikatu izan dugulako, eta LAB baztertzeko arrazoi nagusien artean, sindikatu nazionala izatea, sindikatu soziopolitiko izatea zegoen, ez? Eta guk oso argi daukaguna da, erabakitze eskubidearen aldeko aldarriari Ipar Euskal Herrian ere ez diogula uko egingo. Langileen lan baldintzak, zenbait eta gertuago erabaki orduan eta onuragarriagoak direlako langileentzat, eta pedagogia hori eta marko propioaren aldeko aldarrikapenarekin, urteak daramatzagu, eta hori alboratu gabe, gai izan gara intersindikal horretan ere tokitxo bat egiteko, eta horren atzean dagoena da, esan bezala egin dugun txinaurri lan hori, baina baita ere erakutsi dugun gure ekintza sindikalaren muina bera, ez? Erakutsi dugu, LAB sindikatu borrokalaria dela, eta azken urteetan Ipar Euskal Herrian izan pentsio erreformari, izan bestelako erreformei emateko erantzunetan ere, LAB hor, lehen lerroan egondan sindikatu bat izan da, ez? Maiatzaren lehen honetan aldarrikapena argia izan da, soldata eta gutxieneko pentsio propioetan. Ez dakit, bada arriskua, eztabaida hauek betikotuak gelditzeko, ze soldataren inguruko eztabaida kurtso hasieratikan aipatzen den kontuetako bat da, pentsiodunak ere urte luzetako borroka badute, horretarako arriskurik ikusten duzue? Ez, egia esan, borroka hauek luzerako borrokak dira, hemen klase interesen talka nabarmen bat dago, ikusten duguna da, patronal bat, parasito moduan jokatzen duena, zurrupatzaile hutsa dena, langileen esplotazioan oinarritutako lan harreman eredu bat bultzatzen duena, eta ikusten duguna da, instituzioen aldetik ere, langileen politikak bultzatzeko, borondate nahikorik ez dagoela, ez? Pentsioetara joz gero, ditugun eskumenekin, pentsioak osagarritzea posiblea delako. Esan bezala luzerako borrokak izanik, bai pentsioen kasuan, bai gutxieneko soldataren kasuan, ekimen berrituekin datozen aldarrikapenak dira, berriro ere, erdigunean jarri ditugunak, pentsionistek herri ekimen legegile bat jarri dute abian, eta 140.000 sinadura baina gehiago lortu dituzte. Guk sindikatu moduan hasieratik oso argi izan dugu gure tokia bazegoela ere borroka horretan, eta sinadura bilketa horretan, oso modu aktiboan inplikatu da gure militantzia, eta orain, horrek bere ibilbidea egin beharko du parlamentuan, ez? Eta gutxieneko soldatari dagokionez, bi norabidetan ari gara lanean. Bi norabideak edo bi karrilak guztiz osagarri edo komplementarioak dira, eta datozen hilabeteetako, borroka nagusietako bat izango da. Batetik, patronalekin, sektore arteko akordio baten negoziaziorako saiakera bat egon da. Ez Confebaskek, ez CNek ere ez ziote aukerarik eman nahi izan negoziazioari, negoziatzera eseri ere egin ez direlako, hitzetik hortzera behin eta berriro negoziazioaren eta adostasunaren beharra darabil patronalak, baina gero bere negoziatzeko ardurari uko egiten dio, ez? Gainera kontutan izan behar dala, patronalen kasuan inorrek ez duela, neurtzen bereen ordezkagarritasun maila zein dan, ez? Sindikatuon kasuan aldiz, hauteskunde sindikaletan neurtu behar izaten ditugu gure indarrak edo alderdi politikoek hauteskunde politikoetan. Hori anomalia bada gertatu dena. Horren atzean, sentitzen duten, babes politikoa dago, eta hori, aldatzeko ere, interpelazio maila bat egon badago, bai jaurlaritzari, bai Nafarroako gobernuari egiten dioguna, eta presio horrekin jarraituko dugu, bere inplikazio maila handiagoa eskatuz. Presio horretan jarraitzeko ere, bigarren karrila, gutxieneko pentsioarekin, egin bezala, gutxieneko soldatarekin ere herri ekimen legegile bat bultzatzea izango da. Dagoeneko sinadura bilketa abian da. Sinadura bilketa erraldoi bat izatea nahi dugu, gutxieneko soldata propioa bertan, erabaki ahal izateko eskumenak aldarrikatuko dituen herri ekimen legegile batetaz ari garelako. Ibilbidea hasi dugu eta datozen hilabetetan, hor, gure indarra jarriko dugu ere, agerian utziko degulako, herri honetako langileek gutxieneko soldata propio baten aldeko, babesa ematen dutela, ez? Eta gainera gogora ekarri nahi dut, gutxieneko soldata badela, sortzen den aberastasuna modu orekatuagoan banatzeko, bide bat, baina badela ere, bereziki egoerarik zaurgarrienean dauden langile horientzako, aldarrikapen estrategiko bat, beraien bizi baldintzak, duintzeko, izan emakumeak, gazteak, langile migratu eta arrazializatuak, baina baita ere langile guztientzako, onura dakarren aldarrikapen bat dela, ez? Aipatu dut ze patronala daukagun eta patronalaren, joera badelako, langile guztien soldatak beheruntz parekatzea. Horregatik da garrantzitsua gutxieneko soldata propio hori estatukoa baino altuagoa izatea. Hain zuzen, anomalia hitza erabili duzu eta bere garaian, iragarri zenean sindikatuen eta patronalaren arteko bilera bat egon behar zela, horrek bere hauspoa izan zuen, bazirudien, pausoak egon zitezkela, baina orduz geroztikan, harreman sare horietan, negoziaketa horietan, jakin nahi dugu zer nolako pausoak eman dira edo ez diren inolako pausorik eman, eta baita ere, euskal administrazioek, zer nolako ardura dute arlo honetan, beraiek, demagun, presioa egin beharko liokete Confebaski eta Nafarroako patronalari, ala beste aukera bat ere izan daiteke, bere kabuz, soldata propioa arautzen hastea, bestelako aldeei, entzun gabe, ez dakit, aukera ezberdin guzti horiek nola ikusten dituzu eta ze puntutan daude egun? Bai, gogora ekarri nahi dutena da, EAEren kasuan sindikatu guztiok izan ginela, patronalarekin horrelako negoziazio saiakerari ekin genionak, ez? Nafarroan aldiz, Komisiones eta UGTek, CNen, estrategiaren menpeko izatea erabaki zuten, eta uko egin zioten, edo ez dute babestu horrelako saiakera bat. Beraz, errealitate sindikal desberdinekin topatzen gara. Patronalen kasuan, ez dago inolako borondaterik, horrelako akordio baten negoziazioari ibilbiderik emateko, negoziazio mahaia bera sortzeari ere uko egin diotelako, eta hori bada, beraiek, duten, negoziaziorako behar hori saihestea, ez? Guk ez dugu hori ontzat emango, jarraituko dugu patronala presionatzen, eta herri ekimen legegilea bada patronala presionatzeko beste, bide edo, modu bat ere, ez? Aurtengo kurtsoan, ekingo diogu sinadura bilketari esan bezala, eta datorren kurtsotik aurrera ikusiko dugu zer nolako bestelako ekimena jarriko ditugun abian. Jaurlaritzari dagokionez, Pradales lehendakariarekin egon ginenean, zuzenean, aipatu genion, onartezina zela, Confebaski babes politikoa ematen jarraitzea. Onartezina sindikatu guztioi horrelako ezezko borobila eman dion, patronal bat babesten jarraitzea, eta bazituztela bitartekoak eta mekanismoak, babes hori eta zilegitasun hori kentzeko eta akordio bat bultzatzeko jarrera proaktiboago bat, inplikazio handiago bat behar zutela, ez? Gaur da eguna inplikazio hori ikusten ez deguna. Guk ikusten duguna da Pradalesen gobernuaren aldetik egon dela nolabaiteko saiakera bat, itxura edo formak aldatzeko, bestelako gertutasun bat adierazteko sindikatuekiko, herritarren kezken aurrean, eta orain osasun itunaz ari naiz, baina hor ere, bestelako eztabaida bat sustatzeko, asmo edo nahi bat adierazteko, baino asmo edo itxura horien atzean ez dagoela benetan, politika publikoetan inolako aldaketarik. Oraindik ere patronalaren menpeko, Confebasken menpeko den jaurlaritza bat izaten jarraitzen duela, ez? Eta herri ekimen legegilearekin, hori parlamentura iristen danean, alderdiek posizio argi bat hartu beharko dute, eta alderdiek, baita EAJk ere, esan beharko duna da, herri honetan estatukoa baino altuagoa den gutxieneko soldata propio bat, babesteko prest dagoen bai ala ez. Eta behin parlamentuak, ontzat eman da gero, Madrilen bestelako ibilbide bat egin beharko du, ez? Gainera, Katalunian ere, gutxieneko soldata propio baten aldeko, ibilbideari ekin diote, eta, ziurrenik, suertatuko da aukera ere, bi herrietako bi aldarrikapen zilegiak, nolabait konfluitzeko edo sinkronizatzeko. Gaur bertan hezkuntza publikoko irakasleek maiatzaren 12tik 16rako greba jardunaldiak erregistratuko dituzte. Gatazka hau luzatu egin da ere. Zeintzuk dira soluzioak bilatzeko oztopoak? Gogora ekarri behar dena da hezkuntzako langileen artean, irakasleetan ezik, bestelako mailetan akordioak lortzeko aukera egon dela. Hezkuntzako langileek oso argi eta ozen adierazi izan dutela hezkuntza sistema publikoa indartu eta hobetzeko borondatea eta nahia badutela, eta hori da langileak kalera atera direnean, erdigunean jarri dutena, eta orain irakasleen gatazka da oraindik ere, konponbiderik gabe, jarraitzen duena, ez? Irakasleen soldatak hobetu behar dira, baina guk sindikatu bezala oso argi daukaguna da hezkuntzak momentu honetan dituen erronkei aurre egiteko ezinbestez baliabideetan jarri behar dela arreta, ez? Baliabide gehiago behar dira euskalduntzeko, hezkidetzarako, baliabide gehiago inklusiorako eta hezkuntzak dituen hutsune horietan erreparatzeko, ez? Ratioak ere hobetu, gazteberritze planak sustatu, hainbat eta hainbat dira, hezkuntza sistema hobetzeko hartu beharreko erabakiak. Hezkuntzaren aldetik, ikusi duguna da, negoziaziorako borondate falta, negoziaziorako estrategiarik eza. Aurreko grebaldiaren ondoren, negoziaziorako saiakera bat egiteko borondatea egon zitekeela, irudi zuen. Negoziaziorako egutegi bat aurkeztu zitzaigun hezkuntza sailaren aldetik, baina berak aurkeztutako negoziazio egutegi hori betetzeari ere uko egin dio hezkuntza sailak, ez? Horrek ekarri duena da, gatazkaren jarraipen bat, eta horrek ekartzen duena da, berriro ere greba berrien erregistroa mahai gainean daukagula. Eta aurreko egunetan edo aurreko grebetan emandako erantzuna paregabea izan den bezala, oraingoan ere ziurrenik, erantzuna horrelakoxea izango da, irakasleek benetan, eskatzen dituzten hobekuntzak beraien egoera hobetzeko ez ezik, hezkuntza sistema osoa hobetzeko ere badirelako. LAB sindikatua bada, Euskal Autonomia Erkidegoko osasun akordioaren mahaiaren parte iragarri zen, hor bertan egon bazela, baina tentuz ere hartuko zirela erabakiak eta bertako jarraipena ere, hausnartu egingo zela, segun zer esaten zen bertan ere, une honetan nola dago mahai honen egoera? Lehenik eta behin guk egindako hautuaren inguruan balorazio positiboa egiten dugu. Guk oso argi daukaguna da, guri badagokigula lantokietan eta kalean, zerbitzu publiko hobeak defendatzea, baina gero osasun maila bezala, sortzen diren marko desberdinetan, hor ere egon behar degula, gure aldarrikapenak defendatzen, borrokatzen eta batez ere, ireki diren eztabaida horiek faltsuan ixteko borondatea baldin badago, borondate hori kritikatzen eta ahal den neurrian, osasun sistema publikoa indartzeko, neurriak aurrera atera daitezen gure ekarpena egiten, ez? Zentzu horretan, esan beharra dago hasierako diagnostikoan hobekuntza batzuk sartzea lortu genuela. Baina hasierako diagnostiko horri gure bozka partikularra aurkeztu genion. Diagnostikoak bere osotasunean ez gintun asetzen, hainbat konturengatik, baino bereziki ez degulako ikusten osasun sistema publikoa indartzeko erabaki eta asmo argirik dagoenik. Osasun sistema publikoa indartzeaz baino osasun sistemaz bere osotasunean ari zaigu jaurlaritza, eta horrek esan nahi duena da osasun sistema publikoa osasun sistema pribatuarekin konbibitzeko asmo argi bat dagoela, ez? Kontzertazio eta pribatizazio politikekin jarraitu nahi dela. Eta horixe izan da, oinarri eta printzipioak onartu diren bigarren fasean ere erdigunean jarri izan dugun aldarrikapena, eta horixe izan da, erantzun egokirik eman nahi ez zaion aldarrikapena. Orain lantalde desberdinak sortuak daude. Hasiera batean, kontzertazio eta pribatizazioaren inguruan aritzeko lantalderik ez zegoen aurreikusita, horrelako lantalde bat sortzea lortu dugu, baina guk esana daukagu, guretzako determinanteena izango dena badela, ikustea zer nolako borondatea dagoen pribatizazioari muga jartzeko, sistema publikoa indartzeko, eta gero, bestelako lan mahai batzuetan ere parte hartzen ari gara, bestelako hainbat neurri proposatuz. Datozen asteetan ikusiko dugu guzti horrek zer ematen duen, eta horrek determinatuko du, LABek ze jarrera hartuko duen. Baina gaur gaurkoz, eta gauzak asko aldatzen ez badira, aurreratu dezakeguna da, oso nekeza izango dela LAB inolako osasun itunetan egotea. Ez dugulako ikusten benetan osasungintzak behar duen errotiko aldaketarik bultzatzeko asmorik dagoenik. Azken hilabete hauetan ere industriako enplegua ere albiste izan da, sobera adibide baditugu kaleratze eta espedienteen baitan Guardian Bridgestone, Sunsundegi, Stadler edota BSH. Badirudi gaur egun erraztasunez hasi daitekela ere bat edota kapitalak interesa galdu duela euskal industrian. Zer gertatzen ari da? Egoera honetara zerk ekarri gaituen erreparatu behar da, ez? Eta herri honetan ez da egon politika industrialik. Herri honetan diru publiko asko jarri da enpresen eskuetan, inolako baldintzapenik gabe, enplegua mantentzeko konpromisorik eskatu gabe, enplegu baldintza jakin batzuekin inolako konpromisorik eskatu gabe, industria proiekturik eskatu gabe, diru publiko horren trukean berrikuntza teknologikoa bultzatzeko inolako obligaziorik gabe, eta guzti horrek ekarri duena da enplegu industriala, suntsitu izan dela, aurreko urteetan ere. Guzti horrek ekarri duena da, multinazionalen eta inbertsio funtsen hedapen bat, eta bertako enpresen erabaki ahalmena atzerriratu egin dela, eta enpresen deserrotze bat eman dela, eta guzti horrek ekartzen duena da, gaur egun daukagun errealitatea. Ze horrekin batera, industria politika baten faltarekin batera, paraleloan, hainbat lan erreforma inposatu zaizkigu. Erreforma horiek kaleratze libreak eta doakoak kasi edo oso merkeak ezarri izan dituzte, eta paraleloan ere, dauden deslokalizazio legeak ez dira nahikoak enpresen deslokalizazio prozesuak eragozteko. Beraz, gertatzen ari dena da, enpresa batek bere produkzioa etetea erabakitzen duenean eta kalerapenak egitea erabakitzen duenean, egun dauden legeak ez direla nahikoak horiek eragozteko eta Jaurlaritzaren eta Nafarroako gobernuaren aldetik ez dagoela politika industrial erreal baterako borondaterik. Ze hori izan da gaur egungo egoerara ekarri gaituen politika industrial ezaren ondorio edo eragina. Baina aurrera begirakoetan ere, berdinari eusten zaiola ikusten dugu. Orain badirudi, industriak, trantsizio ekosoziala jartzen dituen erronkari erantzuteko egin behar duen birmoldaketa horretan, industriaren, flotadorea nolabait esateko armagintzan bilatu behar dela, ez? Eredu produktiboaren birmoldaketa armagintzara bideratu behar dela, gu horrekin ez gaude ados. Trantsizio planifikatu bat behar da, trantsizio planifikatu horrek eskatuko duena da. Eredu produktibo batzuetan, bueno, batzuen murrizte bat, beste batzuen hazte bat, trantsizio planifikatu horrek, lanaldi murrizketa bezalako neurriak aintzat hartu beharko ditu, trantsizio planifikatu horretaz gain esku hartze publiko sendoagoa beharrezkoa dela aldarrikatzen dugu, diru publikoaren erabilpenaren gaineko kontrol publiko zorrotzagoa beharrezkoa delako, eta baita ere langileen parte hartzea izango duen trantsizio bat behar da, ez? Eta horri heldu ordez, ikusten duguna da, orain arteko politika berdinei eusten zaiela, eta esan bezala, armagintzaren aldeko apustu argi bat egiten dala, ez? Guzti honek ekarriko duena da industrian ematen ari den errealitate hori edo emango den birmoldaketa hori gatazkatsua izatea, eta lekuan leku sortzen diren gatazkez gain, gu saiatuko gara, bestelako politika industrial baten aldeko, giro bat sortzen eta bestelako alternatiba batzuk mahai gainean jartzen. Maiatzak lehenean, LAB sindikatuak aldarrikatu zuen ere, doktrina neoliberalak porrot egin duela, zantzu anitzak daude, hori berresteko, baina jakin nahi dugu, ea nola egingo zaion honi aurre, baina bereziki ea nola eteten diren diruzalekeria, hazkunde masiboa edota kontsumismoa. Bueno, guri dagokiguna da, eredu alternatibo bat marraztea, ez? Trantsizio ekosozialerako, trantsizio feministarako, era berean ere kontziente izatea kapitalismoa, eredu basati bat dela, sozialki, oso injustua dena, ekologikoki bidera ezina dena, eta kapitalismoari alternatiba oso bat, eraikitzea, mundu mailako erronka bat badala, ez? Baina mundu mailako erronka izateak, nazioarte mailan ere, aliantza internazionalista garatzea dagokigu, baina era berean ere Euskal Herrira begiratu behar degula, eta guretzako ezinbestekoa da ere burujabetza maila handiagoak behar ditugula aldarrikatzea eta burujabetza maila handiagoak eskuratzea. Estatu propio bat izateko bidea urratzea, herri honen askapen nazionalean aurrera egitea, ze orduan eta bitarteko gehiago izan, bertako langileen bizi baldintzak hobetzeko orduan eta aukera gehiago izango ditugu eredu ekonomiko eta sozial berri horretarako, trantsizio ekosozial eta feminista horretarako urratsak emateko, ez? Horretarako, hainbat, proposamen, lantzen gabiltza sindikatuan, bere garaian programa sozioekonomiko oso bat egin genuen, eredu ekonomiko eta sozial alternatibo bat marrazten duena. Horren ondoren ari gara nolabait horren garapenean, zaintza sistema publiko komunitarioaren definizioan sakondu dugu, trantsizio ekosozial horretan, ekintza soziosindikalean, jorratu beharreko lan ildoak zehaztu ditugu, politika industrialerako proposamena lantzen ari gara, baina proposamen ideologikoez gain, guk asko azpimarratzen duguna da, oso garrantzitsua dela proposamen horiek inplementatzeko bide orri bat marraztea, trantsizio hori egiteko bide orri bat marraztea. Hori dala virtualitatea ematen diona, marko ideologikoari. Eta horretan ari gara. Eta horretan ari garan horretan, zorionez esan behar duguna da, Euskal Herrian, borroka sindikal eta soziala bizi-bizirik dagoela, eta horrek, posibilitatzen duela, langileen aldeko, neurriak eta adostasunak erdiestea hainbat eta hainbat kasutan, eta horren adibide, zehatzena nahi bada, negoziazio kolektiboaren estaldura mailan izan den bilakaera, ez? Nola geroz eta langile gehiago dauden, negoziazio kolektiboaren, menpe, bere garaian lan erreformak bultzatutako estatalizazio prozesuak hor, suposatu zuen, gainbehera hori, nolabait, gainditze bidean jarrita. Izango era neurri horien inplementazioaz Garbiñe Aranburu, LAB sindikatuko koordinatzaile orokorra, eskerrik asko goiz honetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei.